Mondragon Assembly nabil nire gradu amaierako lana egiten, eta bertan egiten dena da prozesu industrialak automatizatu. Nire funtzioa bertan izango litzateke prozesu hau kontrolatzen duen automata programatzea eta puntura jartzea. Nire erronka izango litzateke bertako proiektu batean parte hartzea eta ondorioz bertan nago programatzaile gisa prozesua kontrolatzen duen automata programatzen eta bestalde baita linea honetan aurkitzen diren beste elementu batzukin lan egiten, adibide bezala robotak edo kamerak. Nire ustez garrantzitsua da klasen ikusitako gauza horiek, kontzeptu horiek praktikara eramatea, ze batzutan abstraktua gerta daiteke ikaslearentzat eta behin ikusten duzunean aplikatua benetan forma ematen dio eta zentzua ematen dio. Ni 3. mailan nengoela, hasi nintzen Mondragon Assemblyn, lan ikaste partekatzearekin, eta orain bertan jarraitzen gradu amaierako lana egiten. Niri pertsonalki lagundu dit lan ikaste partekatze honek motibatuta jarraitzeko ikasten. Ze ikusi dudana da, klasen ematen dituen gauza asko bertan lanean aplikatzen dituela. Eta horrek lagundu dit, baita hemendik aurrera egin nahi dudana zer den erabakitzen.